Rafak eta biok egingo duguna izango da idazle eta musikarien elkarreraginetik sortutako kantagintza aztertu. Ikastetxetara joaten garenero frogatzen dugu, eten bat dago, eten bat esaten dugunean da, ez dugu lortu transmititzea orain dela gutxira arte ze kantagintza egiten zen gure herrian. Honek ez zuen iraun, esan dezagun, ez? Gure imaginarian ez da gelditu kanta hau. Beste batzuk bai ostera. Izan daiteke faktore musikala, edo izan daiteke esaten zuenagatik. Koldo Izagirreren teoriaren arabera, 20. mendeko poesia gehiena irakurri ostean, bilduma bat egin ostean esaten du, badago hemen hari komun bat, eta da, idazlek duten galtzaile izatearen kontzientzia kolektibo bat. Inork ez dezala ezan, adiskide zaitezte.